iragartzen garenok gara orduen familia osoa ginenak, gurasoak, aite eta ama, eta gero lau nebarrabok, ni laurotatik gazteen anaz, Jesus bigarrena da, eta gero beste anai bat, zoritxarrez hilda dagoena eta arreba bat. Betidanik areatzakoa zarie, hemen jaiotakoak, baina zuen gurasoak biak dimostarrak, ez da? Biek dimostarrak, bai. Gure ama, hain zuzen etxe honetan, Leonardo Zuluaga Amerikanu egitzea utzien etxean egoan krida. Eta eskondu zirenerako erosi duren baserri zar bat, bere inguruko lurrekaz, 19.000 peseta ordainduta, oindala, Laurogeita gasortiak. Laurogeita lau urte. Diru izango zen? Bai, gehiegi eurentzat. Orduen esatean nahitek, erosigunen hori, lagunek esatean zila, baserri erosigu pilaron, undidua zer denpora guztireko. Ez du bururik galtzeko. Burua ataraban, ez da? Bai. Oso behar ginen zan. Behar ginen ikeragari. Laurogeita hamalau urte eiteko egun batzu falta bebazala. Laurogeita hamasei eiteko. Bai, iruzal, bai. Oso da, beti behar ginen. Behar ginen. Goitzetik eubera gelditu behin barik. Horti hartotzu zuri biharrerako gogo edo grinda hori? Nik garen erdirip ez dut hartu zanetan. Orduen ez da gizelango izango zan bestea. Joan-Mari, anairi gazteena izan da, baina zuretzat eta zuentzat aite baten modukoa. Bigarren aite, exacto. Geldunetzen alargun. Semea eta alabea txikiek, alabea beronek eron lemara, anazi usten, alabea. Da gero orduen, nik ipinen neuen barra zalanta bat neukin neuen, hemen, bere utorte zen, zapatuetan da, domaketan da, fistetan da beti, laguntan. Diario. Beharlekuen bardin konstruzio neukin neuen, beharretik etorri, darraztik guztietan entorte zen, laguntan, obra. Pioi moduan bebil izan, ez da? Exacto. Batek zeusten egun beten, Jesús, le he visto a tu hermano la obra echando hormigón contigo. Sí, pues, esta mañana está con él en su despacho en Bilbao, en la caja rural, he hecho una operación importante y me ha caído la vergüenza en la cara viéndole si está echando hormigón. O sea, la marcha del trabajo no es ninguna deshonra. Para mí sí, contesta usted. Bueno, nipe oin jubilo arte, jubilo inez, irueta basturtea, jubilo nintzen, egun baka senyorik ez dut hartu. Jubilo arte. Egun bez? Sekule bez. Beti beharrean. Gure familia arrunt bat izan da, baina apala. Niri gustatzen jatana beti esate, herrikoiak izan gara beti. Joan-Mari! Agur, Kontxita. Bueno, hemen gauz Areatzako plazan, eta gauzak guztiz aldatuta dagoz, sasoi batetik ona. Plaza hau guztiz aldatuta dago. Zuek ez duzue ezagutzen lehen zelan egoan, baina guztiz aldatuta horrego San Platano batzuk, horretiko zuhaitz batzuk. Horre ikusten dugun etxe hori udaletxea zen. Lehenengo solairu horretan egozan udaleko bulegoak, eta bekoan egozan beste gauze batzuen arte La Perrera gehitzen jakona kartzela. Eta hemen gure bizkarrean oin daukagun etxe honetan, hor beko alde guzti horretan kuartela zen. Eta horregoan, lokaltxu bet, sala de armas gehitzen jakona, atxilotuak bere interrogatorioa eta guardi zibilak hor sartzean ebezan, eta gu mutikotan hemen genbiltzanean, ikusten genduanean kontrabentanak barruti itxi egiten ebezala, kalkulatzen genduen saldabero apur bat emoteko sasoia helduiako laitxurean barruen egoan nari. Eta hor arkupetan pelotan behiten eben, ez da, eurek? Hor pelotan egiten euren guardi zibilek eureko bai. Eta sarritan fusila hor albo baten izten eban, eta pelotan ebilen, mutikoak kasu bai, sarritan. Zuen bizimodu orduan... Bai, hortxe. Eta gero, metik gero, baserrira. Bai, hori izaten da. Eta zapatu domekatan mendira? Bai, zapatu esan astegun ososkoa, eta domekatan seiretako mesara etorri. Goizeko seiretako mesara etorri, ze mesara joan ezik ezegoan etxetik urtetaripe, eta seiretako mesati urten, da gero, mendira. Baina, alanda guzti posik. Beste amesipe zegoan.
alantxe, ohituta gengo zan, da, bueno, konforme. Doi benik esteko tamurik gainera, bizimudu hori. Nik uste dut, arrotasunez ikusten dudala. Guk euki genduen haurtzaroa eta gaztaroa.